Egunon, eta mila esker alde batetik gonbidatzeagatik eta bestetik saio hau antolatzeagatik. Iruditzen zait horrelako guneak eta momentuak beharrezkoak ditugula bizi ditugun garaietan. Nik lehenak egin duen aurkezpenari helduko diot pitin bat sakontzeko eta azaltzeko zergaitik eta nondik nora. Nagoen gaur hemen, hortik errazago izango baita ulertzea gero proposatu nahi dudana. Lehenak esan duen moduan, ni ikertzailea naiz, ikertzen hasi nintzen unibertsitatean, eta hasieran erakutsi zigutena da ikerketa egiten dela arazo batetik distantzia hartu eta kanpotik arazo horri begiratuz. Eta ni horrela hasi nintzen, horrela ikerketa egiteak ninduen ase betetzen, lurralde garapenaren inguruko tesi bat egin undabar, baina laburran esateko nintzen zoriontsu egiten nuenarekin, eta unibertsitateatik atera eta eskualde garapeneko agentzi batera. Joan nintzen, ni Azpeitiarra naiz, eta Iraurgilantzen Urolerdiko garapen agentzia lan egin 6 urtez. Eta han, praktikatik konturatu nintzen, posible zela ikerketa beste modu batera egitea, eragileekin, ez arazoak kanpotik begiratuta baizik eta arazoen konpontze prozesu horietan parte hartuz, eta elkarlanean, kosorkuntzan, jakintza berria sortuz. Baina arazoak konpontzeko bidean, ez arazoei kanpotik begiratuz. Eta orduan ideia horri bueltaka ari nintzela, orkestra Lehiakortasuneko Euskal Institutua sortu zen, eta Marijo Arangurenek gonbidatu nindun, han parte hartzera, baina oraingoan ikerketaren begirada berri hau garatzeko. Orduan institutora joan, eta, lehenak aipatu duen bezala, ekintza ikerketa garatzen aritu naiz 2008tik, eta ekintza ikerketa da, eragileekin batera arazoak konpontzeko prozesu horretan jakintza sortzea. Orduan, azken 15 urte hauetan aritu naiz eskualdeko garapen agentziekin eta batez ere Gipuzkoako Foru Aldundiarekin herri politikak garatzeko prozesuetan lanean, baina ez herri politikak kanpotik begiratuz, baizik herri politiken garatze prozesuetan parte hartuz. Orduan, gaur ekarriko dudana eta partekatuko dudana hor sortutako jakintza da. Eta batez ere guk lurralde garapenaren kontzeptu horretatik lan egiten dugu. Eta begirada horretan, duela 3 urte konturatu ginen klima aldaketaren arazo honi aurre egin nahi badiogu, lurralde garapenak eraldatu behar duela guztiz. Ez garela gai, oraindik imaginatu ere egiteko lurralde garapenak zer izan beharko duen, etorkizunean, baina jadanik hasi egin behar dela. Eta berriro, zai egoten bagera ikertzaileok eraldaketa hau teorikoki ulertu arte ezer egin gabe, ez gara gai izango ni aurre egiteko. Orduan, guk proposatzen dugun kontzeptua da praxia, hau da, hasi gaitezen honi aurre egiten, naiz eta arazoa guztiz ez ulertu oraindik, eta konpontzen saiatzen garen neurrian joango gara ikasten eta joango gara jakintza berria sortzen. Eta hortik, hasi genuen duela 3 urte hausnarketa bat, galdetuaz geure buruari, nola eraldatu behar dugu gure lan egiteko modua, lurralde garapenetik ikertzaile eta herri politiken arduradunok ekintzara pasa eta jadanik lanean hasteko. Ze aldatu behar du gure lan egiteko moduetan. 3 urtez aritu gara horri bueltaka eta horregaitik nator gaur. Ni ez naiz aldaketa klimatikoan aditua eta ez da energian aditua ere, baina 3 urte daramatzat aldaketa klimatikoaren aurrean lurralde garapenak aldatu behar duela ulertzen degulako, zerk aldatu behar duen ulertu nahian. Eta horretarako lehendabizi idatzi genuen horrelako dokumentu bat, irekian dago, baina norbaiten nahiko balu gero etorri eta helbide elektronikoa ematen badidazue, pasako dizuet dokumentua, eta lehendabiziko ariketa izan zen. Badakigunetik eta daukagun eskarmentu horretatik, zer da jadanik badakiguna, arazo honi aurre egiteko, eta zer da falta zaiguna. Eta bigarren pausua izan zen, zerrendatu genuen, zer da falta zaiguna, topatu genituen hainbat pertsona, gai horietan ari zirenak, eta bakoitzari eskatu genien kapitulo batean euren hausnarketa ekartzeko, eta liburu bat urtearen amaieran edo aterako dugu erantzun hauekin.
Orduan, nolabait baditut, jakintza zaharrak eta berriak, zaharrak dira eskarmentua dugun gaiak, baina iruditzen zaigunak oraindik garrantzitsua direla, eta gai berriak, non oraindik gaude oso hastapenetako hausnarketa batean, baina iruditzen zaigu garrantzitsua dela. Eta hasiko naiz berri horietako hausnarketa batekin, eta gero pasako naiz pixka bat eskarmentua dugun zenbait gaitara. Eta berri horretan, eta liburua idazteko prozesu honetan ikasi dugun gauzetako bat da, oraindik ez dugula, naiz eta badakigun, oraindik gure herri politiketako prozesuetan, gai honen sustraiko, arazoa nondi datorren sustraiaren inguruko hausnarketa mahai gainean, ez da lasaitasunez jartzen, bai? Badaude horrelako tabu batzuk, eta tabuiek gainditzen ez ditugun bitartean, oso zaila izango da, benetan, prozesuetan sakontzea. Orduan, guk zer egin dugu gure lanaren inspirazio izan behar luketen 12 printzipio idatzi ditugu, eta orain ari gera gure ikertaldean horiek adostu nahian, edo horien aurrean nola sentitzen garen ikusten. Nik irakurriko dizkizuet aurreneko 3 ez da ezer berririk esaten, eta hala ere hau esatea gurean behintzat ez da erraza, bai? Orduan, ariketa hortan, ari gera. Irakurriko dizkizuet eta gero esango dizuet honen inguruko gure hausnarketa zein den. Lehendabizikoa da. Onartzen dugu, gizakion jardueraren ondorioz, hainbat eremutan planetaren muga gainditu ditugula, eta neurri gogorrak hartzen ez badira, atzera biderik gabeko dinamiketan sartuko garela, hauek gizateria arriskuan jarriko dutelarik. Esan bezala, ez naiz ezer berria esaten ari, baino, hau mahai gainean jartzea, Bigarrena, gaur egungo sistema ekonomikoak planetari ezartzen dizkio mugak ahaztu edo ukatu egin ditugu, sistema ekonomiko honek modu mugagabean hazkunde ekonomiko jarraia bilatzen du, eta hau ez da posible muga dituen planeta batean. Ez nahi ezer berria esaten, baina gurean, ikerlari taldea edo, da herri politiken arduran biltzen garenean abia puntuan hau jartzea, orain arte kosta egitzaigu. Da 3. eta hemen ja sartzen gera gure gaietan. Ikerlari eta hezitzaile moduan sinesten dugu zientziak arazonen konponketarako egin behar duen ekarpena ezinbestekoa dela. Aldi berean, prozesu hauen izaera sakonki politikoa aitortzen dugu. Horiei loturik usten dugu gaur egungo ekarpen teoriko eta empirikoek ez dutela baieztatu jasangarritasuna eta hazkundea bateragarriak direnik. Ez dugu desazkundea gure marko teoriko moduan hartzen, aldiz arazoa konpontzera zuzenduriko praxi eraldatzailea aldarrikatzen dugu. Jakitun izanik oso probablea dela arazoaren konponketak zenbait alorretan desazkundea ekartzea. Hau, ibili gera, hitza jarri, hau kendu, hau jarri zazu horrela, hau idatzi bestela, bai? Zer egin genuen guk 2 kapitulo eskatu genizkien, Mikel Navarro eta Paco Alburquerqueri, gai hauetan, ari zirelako, eta sakontzeko eta proposamena mahai gainera ekartzeko, esan zizkiguten. Mikel Navarro bere kapituloan garbi esaten du literatura guztia, teorikoa, empirikoa eta aztertuta, hor badago desakoplamentuan ideia edo esatea, nolabait, hazkunde berdea posible da. Edo teknologiak albideratuko du hazten jarraitzea jasangarri izanez, bai? Berak esaten du, nik ikusten dudan evidentzia guztia kontuan hartu eta ez dut ikusten arrazoirik sinesteko. Ez hori gertatzen ari denik eta ez gertatuko dela dirudienik. Hori gertatuko ez bada, lurralde garapenean ari garenok, barne produktu gordinaren hazkundeaz beste indikatzaile batzuk, edo behar ditugu eta beste logika batean hasi behar dugu. Zer da ikusten deguna? Desazkundeak berehala egoerak dialogoak blokeatzen ditu edo oraindik tabu bat da, bai? Orduan, Mikelek planteatzen duna bere kapituluan da, hasi gaitezen praxitik, praktikatik, bai? Ez gaitezen honen eztabaida teorikoan gelditu, ze agian eztabaida teoriko horretan ados jarriko ez garenez, inoiz ez dugu aurrera pausorik emango, hasi gaitezen arazoa, ze egin behar dezakit, emisioak gutxitu behar dira, hasi gaitezen hori konpontzen, eta berak esaten du, ia seguro bide horretatik jardueraren bat mugatu beharko degula, edo
baina jadanik izango da arazo konkretua, jakingo dugu zergaitik egin behar dugun, eta eztabaida teorikoetan sartu beharrean, seguruenik zenbait jarduera murriztera iritsiko gera. Baina ez dezagun gai teoriko bezala planteatu. Eta Paco Alburquerquek antzeko ekarpen bat egiten du, eta berak esaten dio, lurralde garapeneko komunitate horretan ari garen hori, proposatzen digu, desazkundearen debate teorikoan katigatu edo beharrean, goazen beste kontzeptu bat planteatzera, eta berak planteatzen duena da berregituraketa edo, ekonomiaren berregituraketa sakon bat behar dugu. Ez dauka horrek zer esan nahirik toki guztietan desazkundea egon behar duenik eta jarduera guztietan egon behar duenik, baina joan gaitezen pixka bat ikustera non bai eta non ez, bai? Nire lehendabiziko hausnarketa pixka bat, hau da, 12 printzipio dauzkagu ez dago denborarik, guretza berria den guztia gaur partekatzeko, pixka bat eskarmentua dugun gaietan ere zerbait partekatu nahi dudalako, baina guretzat hau guztia berria da, uste dugu lurralde garapenean ari garenok tabu horiek bat atzera utzi behar ditugula, gaiei buruz hitz egin behar da, eta joan beharko garela, edo gure aukera da, praxia lehenestea, bai? Hasi gaitezen egiten, eztabaida teorikoak hor daude, baina ezin dugu teorian ados egon arte, utzi praktika, inoiz agian ez garelako jarriko ados gai hauetan, bai? Orduan, pixka bat, rolei buruz eta galdetzen zenidatenean zein da administrazio publikoaren egitekoa, edo ezakit, udalak, garapen agentziak, aldundiak, nik batez ere maila horretan lan egin dut, nik uste dut egitekotako badela gai hauei buruz eta gai honen erroei edo sustraiei buruz hitz egiten hastea, tabu hauek pixka bat gainditzen joatea eta marko orokor hau ere kontuan edukitzea, adibidez, transizio energetikoa edo beste gai batzuk lantzen ditugunean. Zer da, jadanik badakiguna, edo zer lagundu digu, gauza batzuk badaude, beste gai batzuetan, nik ez dakit, hemen adibidez bagaude garapen agentzietan eta lanaren zentzua elkarrekin garatzen ari garen pertsonak. Eta nik uste badaudela ikasketak beste gai batzuk lantzerakoan egin ditugunak, gai honetarako ere interesgarriak direnak. Eta datozen minutuak partekatzeko erabili nahi ditut, Elena, lasai izan, denbora amaitzen denean edo gutxi falta denean. Gu orokorrean gauza hauei buruz hitz egiten hasten gera konplexutasunaren eztabaida batetik, bai? Esanaz, gaur egun oso modan dago, konplexutasunaz hitz egitea, baina zer esan nahi du gurean eta nola erabili dezakegu hori arazo hauen aurrean ibilbide bat abiatzeko, bai? Eta gu definitzen dugu lurralde konplexutasuna, egoera bat, non lurralde batek arazo bat duen, eta lurraldeko eragileek autonomoak eta elkarrekiko dependienteak izanik, hau da, eragile bakoitzak bere erabakiak hartzen ditu, baina eragile bakoitzak hartzen dituen erabakiek eragina dute besteengan, horrelako egoera batean, eragile horiek arazo hori zein den eta arazoaren konponbideak zein direnaren inguruan ikuspegi desberdinak dituztenean. Eta inok ez du botere jerarkikoa esateko hau da egingo duguna, bai? Bazakit, oinatin udalari aitortzen zaio horrelako rol bat, baina udalak ezin die esan enpresei hau eta hau egingo dezue, bai? Horrek esan nahi du, dialogo prozesuak ireki behar direla eta negoziatu behar degula egingo deguna, ze inork ez dauka lurraldean hierarkia hori esateko hau da, egingo deguna eta goazen. Orduan, lankidetza, gero, pixka bat, horri buruz sakondegu beharrezkoa da. Ia bide bakarra da gauzak egiten joateko, bai? Zalantzari gabe, lantzen ari garen gaia, bai bere izaera zabalenean, aldaketa klimatikoari nola erantzun, edo energiaren inguruko transizioetaz ari garenean,
egoera konplexuetaz. Ari gera, ni Azpeitiatik nator, eta argi dago, ez degula denok arazoa berdin ulertzen, eta arazoaren konponbideak zein diren ikuspegi desberdinak daudela, bai? Orduan, zerbait egitekotan joan behar dugu pixka bat ikuspegi horiek lantzen, bai? Zein da guretzat hurrengo pausoa? Ikuspegi partekatuak garatzea. Eta ikuspegi partekatuak hitza ez da beti ondo ulertzen, ze badirudi ikuspegi partekatuak ari garela deno berdin pentsatu arte hitz egin behar degula esaten, eta ez da hori. Guretzat, ikuspegi partekatuak garatzea da denok partekatzea zertan gauden ados eta zertan ez. Eta partekatu izan behar duena da diagnostikoria begira. Hontan eta hontan ados gaude, eta beste hontan eta hontan ez gaude ados. Eta helburua ez da denok ados egotea, edo oso arraroa litzateke herri honetan, eta gaur egun demokraziaz eta eztabaidatzen degunean, litzateke desiragarria izango denok pentsamendu berdina edukitzea. Desadostasunak eta ikuspegi desberdintasunak egongo dira. Baina jakin behar duguna da zertan gauden ados eta zertan ez. Eta horri deitzen diogu guk ikuspegi partekatu bat edukitzea. Eta batzutan lan asko egin behar da, pixka bat mapa hori egitera iritsi arte, bai? Baina zergaitik da garrantzitsua mapa hori edukitzea, hurrengo pausoa delako bilatzea ados gauden horretan ekintzara pasatzeko baldintzak. Dagian, 80% ez gaude ados, baina baldin badakigu ados gauden 20% zer den, hasi gaitezen hortik, bai? Hasi gaitezen hortik eta ikusi ibilbide horri hasiera bat eman dezaiok egun. Orduan gu pixka bat lantzen deguna da, baldin badago 1% txikia izan arren ados gaudena, egin dezagun agenda partekatu bat. Hasi gaitezen elkarrekin lanean hortik, bai? Hori izan da gure lan metodologia eta hori da pixka bat egiten ikasi dugun azken urteetan. Orduan, bai jaso ditugula, zein izango lirateke prozesu horietan, eragile desberdinen rolak, eta hor, ia iritsiko ginateke egiten zenidaten galdera horretara, bai? Udale, garapen agentziek, aldundiak, hor zer egin dezakete, bai? Orduan, gure lehendabiziko, hau nahiko bazen dute ere gu badaukagu erraztailen inguruan idatzi izan dugu, eta guretzat erraztaile papel bat eduki behar dezu. Eta erraztaile batek zer egiten du, beste batzuk hausnartu erabaki eta ekintzara pasa ditezen baldintzak sortzea. Baldintzak sortzea oso kontzeptu zabala da, aldian baldintza desberdinak izan daitezke, baina ez da beste egitea elkarlanean egin behar baditugu gauzak, askotan da baldintzak sortzea beste batzuk egin ahal dezaten, bai? Eta horren barruan, guk jartzen ditugun rolak dira bat, dialogoarako espazioak sortzea, bai? Hemen gaur, bideratuko da horrelako dialogo bat, ikasketa prozesu bat, lehen esan dudan desberdintasun horiek azaleratu behar badira, ikuspegi partekatua garatu behar badegu, espazio egonkorrak behar ditugu, ez da, behin topatu, bakoitza juten gera gure etxera eta gero jarraitzen dugu gure bidetik. Zein espazio ditugu, modu jarraituan, arazoan desberdin ikusten dugunok, elkarlanean aritzeko, bai? Adostasunak non dauden ikusteko eta elkarrekin zer egin dezakegun adosteko. Espazio horiek askotan ikuste dut hor administrazio publikoak, maila ezberdinetako gobernuei, onartzen zaiela deialdi hori luzatzeko legitimitatea, ez? Agian beste batzuei ez bezala. Orduan uste dut hor rol berezia eduki dezakezuela. Ikuspegi partekatua garatzea, aipatu dugu, zertan gaude ados, zertan ez, eta zer egin dezakegu. Eta gero hor badaude bi rol, bada konfiantzazko harremanak garatzea, bai? Eta hau ezinbestekoa da. Batzutan ados ez egon arren konfiantzazko harremanak, badaude nik sinesten badut fede honez ari zarela, eta nik sinesten badut desberdin pentsatu arren, lurraldearen onerako ari zarela, lankietzazko prozesu horiek garatzea errazagoa izango da, bai? Eta askotan, konfiantza hori landu egin behar da, eraiki egin behar da. Baina, lehen esan duguna, desberdinen artean, edo desberdin pentsatzen dugunon artean, elkarlana bultzatu beharko dugu. Hemen helburua ez da izango da ez dugu, lortuko inoiz denok berdin pentsatzea, bai? Orduan, guk ikusten duguna da beste rol garrantzitsu bat konfliktuen kudeaketa dela. Konfliktua ulertuta, interes desberdina dituzten eragileen artean adostasunera iritsi beharko dugu.
Eta horretarako elkarrekin ikasi behar dugu, baina baita ere negoziatu egin behar dugu. Eta negoziazio prozesuak dira, adostasun horietara lortzea, eta horre ere, udalek, administrazio publikoak, prozesu horiek erraztu ditzake. Eta guretzat, urtegutan ikasi dugun gakoetako bat konfliktoa kudeatzerakoan da, konfliktoa modu esplizituan maigaineratu behar dela. Eta hori kosta egiten da, bai? Talde batean bagaude, eta desberdin pentsatzen badegu, benetan sentitu behar dugu pena merezi duela hor zerbait esateak eta zerbait aterako dela. Bestela esateko, bai, nion, ara joan, batzutan beraien etxera, edo, ez? Deitu gaituzte ez daki nondik, eta ni orain hasiko naiz, hau dana esaten gero, total, ez da ez gertatzen, betikoa da, bai, baldintzak sortu behar dira benetan, dauden arazoak, batzutan maigainean jartzen, horrekin hasi naiz, arazo hauen maigainean jartzeko zaila dira askotan, baina baldintzak sortu behar ditugu, pena merezi dezan, pentsatzen deguna maigainean jartzea. Guk beti esaten dugu, konflikto bat maigainean jartzen duenak prezio bat ordaintzen du. Hor desgaste badago, konfiantza gutxitzen da, orduan, baldintzak sortu behar ditugu, pena merezi izan dezan konflikto horiek maigaineratzea. Eta horre ere, administrazio publikoak, herri erakundeek, jokatu dezakete papel bat. Gero, agenda partekatuak garatzea, adostasuna daudenean esatea egingo dugu eta horri ematea horrelako oinarri bat, sendoa, gauzak gertatu ditezen. Eta azkenik guk bat jartzen dugu lurraldeak kanpoko pentsamendu korronte eta eztabaidekin lotzea, bai? Eta iruditzen zaigu hori ere garrantzitsua dela. Guri hau gertatzen ari zaigu, baina mundu osoan pentsa zenbat tokitan eta zenbat jenderi gauza berdinak eta antzekoa gertatzen ari zaizkio, bai? Orduan, ate edo leiho batzuk irekitzea beste batzuei zer gertatzen ari zaien, nola aurre egiten ari diren, jakintza horiek ekarri, gureak elkar banatu, horre ere iruditzen zaigu administrazio publikotik lagundu daitezkela prozesu hauek. Eta, gu onaino iritsi gera, erronka askorekin, baina